Hau, pari bitxena, gazke kabrezaz da, algortakoa naiz, eta hemen algortan global equilibrium daukagu. Gaurko errutinarako, sagarra, limoia edo edozein fruta borobila beharko dugu. Lehenengo ariketarako, besoa gurutze forman jarri, arnasa botatzerakoan belauna igo eta fruta azpitik pasatu. Pilota bat izatekotan, pilotarekin egin dezakezu. Piso askorik ez daukana, kilo erdi edo kilo batekoa. Kontu zorbaldarekin, ondo lerrokatuta mantendu gora zigotzeko. 8-10 errepikapen hanka bakoitzarekin. Sabelaldea aktibatu oreka mantentzeko. Orain pilota gora eramango dugu eta arnasa botatzen dugun bitartean, pilotak belauna ukitu behar du. Gora eraman eta arnasa botatzen, pilotarekin belauna ukitzen dut. Sabelaldea aktibatu eta lurrean jarrita daukasun hanka fuerte mantendu. Behatzekin indarra egine. Sabelaldea aktibatuta eta jarrita daukasun hanka lusatuta. Ondoren lurrean kokatuko gara. Oinak aldakarekin lerrokatuta eta pelbisa neutro. Saiatu oinak ez aldentzen. Besoak fuerte jarrita, pelbisa gora eramango dut ipur masaila estututa. Sabelaldea aktibatu eta astiro jeitsi. 10-15 errepikamen egingo ditugu. Jarraitzeko pilota hartuko dugu. Gora noa eta besoak buruaren atzetik jarriko ditut. Gutxi bada ere, pilota ikusi behar dugu beti, ezin da lurrera jauzi. Astiro bueltatu pilota bularraren altueran izan arte. Igo eta jeitsi. Arnasa bota. Igo. Arnasa hartzen jeitsi. Arnasa bota. Igo. Arnasa hartzen jeitsi. Utxinaka lauankan jarriko gara eta ariketa hau pilotarekin egingo dugu. Arnasa botatzerakoan, hanka eta kontrako besoa luzatuko ditugu. Arnasa hartzen itzuli, sabelaldea ondo aktibatu, besoa eta hanka gehiagigo barik. Saiatu pelbisa egonkor mantentzen, alboetara eskulunkatzeko. Horretarako sabelaldea fuerte mantendu, ez aitzazula zilborra jauzi. Zoruan jarrita daukasun besoa fuerte mantendu ez tolesteko. 6-8 errepikapen egiten ditugunean, beste aldearekin egingo ditugu. Amaitzeko, ukondoak belaunetatik gertu kokatu, ipurdia jeitsi eta eskuen orpoak lurra bultzatu dezala kasa torazikoa zabalduz. Indarra egin eskuaren orpoarekin, ukondoak lurretik aldentzeko. 8 edo 10 errepikapen egingo ditugu. Espero du zuen gustokoa izatea.